Epa, egunon! Apa, egunon! Zertan nahi ez, lan talan, eskobak! Hementxe, pixkate entrenatzeko, pixka garbitzen. Entrenatzeko? Bai. Nire izena Mikel Irea, barkatu? Sebastian. Sebastian. Sebas. Entrenatzeko zer? Zer da bau? Hau, bolatokia. Bolatokia? Irutxirlo bolatokia, bai. Nola da posible mendian hemen baserri baten ondoen bolatoki bat izateak bai, izona? Bai, beti niko la estetu diat. Bai. Ehundaka urte izango ditu. Ehundaka urte? Bai, atzeko paua baino gehiago igual. Bai. Bai. Eta hau da, bidezka hori, egin, bola botzeko. Bai, bola eta gero, han irutxirlo, hau da, irutxirlo modalidadea boletan. Eta irutxirlo da, iru bota bardire bai, dako. Hori da. Eta hemen jendea etortzen zen baserri da edo, eta jokatzera. Bai, eta lehen hor behian ermitan, mesa ostean, bai. Etortzen zenik entzundako gauzak, bai. Apaisa, sotanaki, danak hemen boletan irutxe zian. Aizu eta gaina, ze paisaia dakak bai, hemen, Sebas? Zer mendiak ikusten joi? Txindoki, txindoki. Aizkorri, onpiska eta bauta da, bai. Edo udalaitz, eta anboto be... Hau Marbella, Ibiza, hau ez hau duk txoio bat, hemen lasai erren garagarro bat hartu uskina bai. Tiraka e. Da zorionez Marbella da eta hona baino jente gehiago juten dake, da hau lasai joten dake. Ize lasai hau. Aiba, apostuak eta egiteko, bai. Dirua zulo hietan sartzen zan. Hori da. Aber, gustatuko litzaiteke, ozuk erakutsi, o praktikatzea pixka bat, aber nola den? Bai, honedaka sekretua, zuluak, bai? Da behorrei efektua emoteko gurutz. Bai. Orduan, hau eldubia da horrela. Horrela? Zuluak beti bera aldera. Ah, ez dia, behatzak eta zinuan sartu behar. Hau ez da amerikanoa. Zuk egin lehenengo eko proba, Sebas, ni bestela. Eta gero, ara bota behar. Aber, hon eskua nola hartu behar den? Holan? Horrela? Da gero, bakotxa daka bere... Bere estiloa. Bale, ema. Hori ez da iritsi. Ixe, Sebas, ez du, bat errazau, eh? Hemen asko entrenatu behar zeo. Kanalan erdi erditik anjoteko eta mika huela mareztu bat erraxa. Ostras, hemen beharko genike beste bat hola desafio erra izateko. Bueno, ni ez nukona eta hontan. Bai, batei deitxu hotzat eta etorriko da. A, deitxu bat dio. Ara horrel du duk bat? Bai. Hau izagutzen dinik? Hau elgetako duk? Bai, bai. Fermin! Lambretan inian unionekin. Hau izagutu pautiko, laun aldu. Torri nara gizona, torri. Egun non. Sebastian ikusi dit, bah, aida, aida, eta ahi zer moduz moldatzen jaiz? Lehen ondo oine gerria gorra eta aida, aurreak eoitzeko, peligroa. Bueno, desafio imar dio, euro bat, ea gutxinez norbaitek bat botzen duen, bale? Bale. Venga, zuetxo honetan, hortan, hortan, bega ba. Eta desafioa astera doa, eta hemen nire eskuinaldean, bere bola undionekin, Elgetako Fermin prez dagoela eta Sebastian atzekaldean, jasotzeko prest. Ea zema botzen dituen. Nahi duzunean! Fermin! Nahi duzunean! Sebas! Regius! Gutxi! Ia, ia. Gutxi! Ojo, Toma! Euro horietako, iru euro! Toma! Erra da, lehenbiziko aldia etorri, eman te irabazi. Hemen, kanpotarrei lehenengo aldian beti usten dio irabazten. Aia Luita, Sebas, baino dirua niretzat. Eta urrengo txapelketan nahi bazuten, ni etorriko nahi zunea entrenatzea, eta iruak talde bat inen du, bai? Ondo, pesatzen zait, zaitik, irabazten du naki, lagun egitea, gauza, eharra, Venga, ba. Berreze, konfientzen. Venga, ekipo, iruak, venga! Vale.